datorren urriak hogeita batean ospatuko diren hauteskundetarako, Euskal Herria Bildu koalizioak ipuzkoan aurkeztuko dituen hautagaiak ezagutzera etorri gara. Pasaden igandean gazteizen, gure zerrenda burua Xabier Isasi, eta beste zerrendakide batzuen izenak ezagutu genituen, eta gaur zerrenda oso aurkeztera gatoz. Bere ikusiko duzuen moduan, gaitasun handiko jendeak osatzen du gure zerrenda. Pertsona komprometituak, bere herrietan txertatuta daudenak, Gu ez gara elite ekonomiko eta politiko baten partaideak. Gu herritarrak gara eta herriaren alde egingo dugu. Gu beste eredu politiko eta ekonomiko baten alde lan egitera iritsi gara politikara. Ekez, ezkerreko ikuspegitik gauzak beste modu batera egingo dituzten pertsona gara. Beste eredu bat martxan jartzea behar beharrezkoa dugu eta horretarako proposamen argiak ditugu. Euskal Herria bildu iritsi berria da, baina bere baitan bide luze bat barne biltzen du. Pertsona eta kolektibo desberdinek egin dituzten bide desberdinak Euskal Herria bildun batzera iritsi dira. Euskal Herriak akordioak behar ditu, eta gure koalizioan akordiotara iristeko gai izan gara. Ondoren zuekin, Rebeka Ubera. Egun hon guztioi, eta mi esker ona gaur gerturatzea gatik. Bueno, ba hemen gaude, kolore eta pentsakera anitzeko gizon emakumeak proiektu baten inguruan elkarturik. Batzen gaituenetik, auzolanean eta elkarlanean. Aldaketaren ametza lortu nahirik. Desberdintasunak alboratuz, Eta zailtasunak zailtasun, ze beti egoten dira, Euskal Herriaren, Langileriaren, Herri eta Gizartearen etorkizuna eraiki nahirik. Askatasunean eta bakean. Gaurkoan, gure lurraldeko hautagaiak aurkestea dugu helburu. Herritarrei, herriari legebiltzarreko ateak irekitzen, subilanetan arituko den lantaldea. Ekipoa. Baina gaur hemen gauden lantaldea ez dago bakarrik. Eta ez dugu bakarrik aritu nahi. Hemen zaudeten guztiokin, guzti guztiokin aritu nahi dugu. Gipuzkoar guztiokin, Euskal Herritar guztiokin aritu, aritu nahi dugu. Elkar lanean, indarrak metatuz. Guztiok, guztiok garelako beharrezkoak. Euskal Herriak premiazkoa duen aldaketa lortzeko. Ez dago inor soberan, ez. Guztiok behar beharrezkoak gara. Egunerokoan aurkitzen garen arazo, arazoei soluzioak aurkitzeko. Guztiok ditugulako arazoak, guztiok. Politikan aritzen garen okere ez gaude salbu arazoetatik. Baina guk konponbideak nahi ditugu. Konponbideak nahi ditugu eta konponbideak eskaini nahi ditugu. Langabeziari, Pobreziari etxe bizitza beharri, zarregoitzetan, osasun zentroetan badauden itxarote zerrendei eta baita hiri arazoi ere konponbideak eskaini nahi ditugu. Hitzak ekintza bilakatu nahi ditugu. egin, eraiki nahi dugu. Elkarlana bitarteko izanik, azkenean gure esku dagoelako zuen esku, nere esku, guztion esku dagoelako kapitalismo krudelak eraman gaituen zulotik ateratzea. Guztiok egin genezakelako gure ekarpentsoa. Eta horren adibidea da gure lurraldea egiten ari gara, gure lurraldean gipuzkoan egiten ari gara. Soluzioak ematen ari gara ilusioz. Beste batzuek, hitz egiten eta ostopoak jartzen ari diren bitartean. Atzo bertan, Bilba jauna, Bizkaiko diputatu jauna, ba, eskerreko hankarekin jaiki izan, eta bat batean esan zuen, ba, gehien dutenak, ekarpen handiagoa egin behar dutela, ba, e, guztion kutsa den hogasunari. Orain arte, guztiz kontrakoa egin duenean, bai berak, eta bera parte den alderdi jeltzaleak baita gure lurraldean ere, berdina egin dute urteak eta urteetan. Baina Martin Garitanok eta Elena Frankok egin egiten dute, eta urte betean. Urte betean, EAJ, hogeita mar urte edara hitz egiten, izketan. Iaunke hoi estemos eh, aquí, en la bahía de, de la Concha, no me puedo olvidar eh, de lo afirmado ayer por el diputado general Bilbao de... Eh, el señor Bilbao de Vizcaya. Nunca mejor dicho. Nos sorprendió a todos con una propuesta de reforma fiscal para Vizcaya, fundamentada en que paguen más los que más tienen. Ese principio que su colega Urcuyu, el señor Urcuyu, considera demagógico y que desde Euskal Herria Bildu consideramos de justicia social. Algunos llevamos defendiendo y reivindicando ese principio años y años, muchos años. Y lo hemos puesto en práctica a la mínima oportunidad que hemos tenido. Otros, en cambio, parece que han visto las orejas al lobo con la crisis, y no nos engañemos, con las elecciones que están a la vuelta de la esquina. El PNV es consciente que la ciudadanía de este país no quiere un mero cambio de partidos y políticos. Que Euskal Herria, el 21 de octubre, va a apostar por el verdadero cambio. El verdadero cambio de modelo, alejado del que nos han impuesto todos estos años, el propio partido Gelzale, con la ayuda del Partido Socialista y el Partido Popular. Y ese cambio, ese cambio de modelo lo garantiza Euskal Herria Bildu. Este equipo de gente. Este equipo de gente. Marcato. divide hago mandita que Lural de Ea adibidez, urteak dara matza, urteak eta horren testu naiz, etxe bizitza utzen gainean, ba, errekargua jarriko duela esaten. Baina, gipuzkoan, urte batean, jarri dugu, esarri da, guk egin egiten dugu. Esaten duguna egiten dugu eta egiten duguna esaten dugu. Ez beste batzuen bezala, esaterako, eta adibide, milaka adibideak ditugu, EAJ, SOE eta Alderdi Popularra urteak esaten ari dira, pasaian kanpoko portua egin behar dutela. Gehiengoa izan dutenean eta dutenean hainbat erakundetan, eskumena duten erakundetan, eta oparotasun urteak bizi izan, dituzten, izan dituztenetan. Me ez dut egin, ez dut egin, eta guk ez dugu behar kanpoko porturik. Kuk ordea esan eta egin hori baita gure jardunaren iparroratza. Pertsona guztien, eskubide guztiak errespetatu eta defendatzeko dugun kompromisoa tinkoa da. Ta horren adibide, 2008-etik asitako ibilbidea da Gernikako akordearekin. Ekimenez, ekimen. Normalkuntza politikoa eta bakea sustatuz eta eraiki nahirik hor gure erronka eta xedea eskubide guztiak errespetatuak izango diren jendart, jendartearekin nahi dugulako eta desberdinen arteko elkarbizitza eraikiz eskubiden errespetutik biktima guzti guztiak aitortuz eta reparatuz. Eta Euskal preso politikoen eskubideak ere errespetatuak izan daitezen. Euskal preso politikoak etxean nahi ditugu. Eta herritar guztien eskubideak errespetatuak izateko bide horretan argi dago herri bezala dagozkigun eskubideak errespetatuak izateko urratzak eman beharrean gaudela eta emango ditugula. Euskal Herria Bilduk zeregin horretan murgiltzeko konpromisoa hartua dauka herritarrekin. Baina horretarako guztion laguntza behar du. Herri bezala ditugun erronkei guztiok batera heldu behar diegulako gauzatuko badira. Aztonetan, honetan, ba, Kataluniak lesio txiki bat eman digu. Inbidia puntu batez erreparatu diogu han gertatutakoari. Eren egun, ba, Katol Kataluniako herritarrek erakutsi ziguten proiektu baten inguruan kemenez eta ilusioz aritzen den herri bat, gai dela estatu satiezin horren oinarriak mugitzeko. Konturatuta daude, bat eginda dagoen herria geldiezina dela. Igo gaitezen, igo gaitezen gu ere olatura eta urrengo hogeita zeiko, iraiak hogeita zeiko, greba orokorrean eta urriaren hogeita batean, erakutze dezagun geldietzinak garela. Erakutze dezagun helburuak argiak ditugula eta ez dugula etziko lortu arte. Ez dugula etziko justizia sozialean eta berdintasunean oinarritutako ba, Euskal askea lortu arte. Erequiarte, Arte, El Carlanean, Indarrak Metatus, Desberriñekín, ustio Cuatera. El pasado martes, la caverna política y económica española tembló, tembló con la diada de Cataluña. Desde aquí les anunciamos que el 26 de septiembre y el 21 de octubre próximos se van a llevar otro nuevo susto. Los cimientos de la España indisoluble son cada vez más frágiles. Y por, mucho, y por mucho que intenten cercenar los derechos que nos corresponden como pueblo con el pretexto de la crisis, la sociedad de Euskal Herria va a dejar bien claro cuáles son sus deseos y objetivos. Y que lo tengan bien claro. Un pueblo que tiene claro sus objetivos y sus deseos y lucha con tesón por los mismos es imparable. Se llame Cataluña, Euskal Herria, Quebec, Escocia o Groenlandia. Badakigu, ametz asko ditugula eskuartean. Konsiente gara, oso konsiente, ez, garel, izango. Zailtasun eta oztopo ugari izango ditugula bidean. Baina ziur gaude, ilusioz eta daukagun kapital humanoarekin, hemen gauden guztie, guztiokin, kanpoan daudenekin eta oraindik ere etorriko direnekin, Lortuko Dugula. Escargasco.